Bueno, ni txiki-txikitan hasi nintzen, egia esan, zit, 4-5 urte ez gautzen, 5 urte hola izango zian. Larun bat goizetan, ikastarauta juten, ginala, eta orduztik, bai. 14 urte arte, zerretan. Bai, azkenen hori kuadriako ikusten ditun dantzan, da hola, eta bidea ematen ziten, ez? Beti behar egin daite zuen dantza eta nik idea itezen ukala, eta orduan hasi nintzen. Zuen ezun erakusten fundu. Ez. Ordu ikastarotan hasi nintzen, da, umen ikastarotan, da, karo, 14 urtekin jain nintzen zarrena diferentzia handikin, orduan ja... Bai, jo eta gerotu. Bai. Bai, irakaslea eta ni edade berdineko gehien. Orduan, Vallejo hartu ziten bere esku eta esan zen, zunekin etorri eta ensaio partikular batzuk eman zizkiten, da orduztik hasi nintzen talde. Privilegiatuta. Bai. Ez dakik guk oso natural bizitze dela talde... Kanpotik ikusten. Kanpoko jendek ez du nada ulertzen asko, hainbeste bilera eta hainbeste denbora juntu pasatzea. Hainbeste farra, hainbeste porra, eta... Baina bai, guk azkenen ez, ondo motegan talde da eta gauza asko ite dugula elkarrekin da... Ez dakik natural ematen. Bai. Barruko laguntasun nahi. Bai. Bai, generazio desberdinak pasatzen nahi du joazte, baina denak, ez dakit, lagun eta bai, moldatzen jakin izan dura ere, bai, ez? Teknologi berri sartu dian ere bai, uda berri bai junda modernizatzen, eta gaur egungo... Osa, lehenoko dantzakiten jarraitze dula, baina... Baina, gaur egungo, ez dakit, nola esan, moldatzen edo gaur egungo garaia. Gure tartea bilatzen. Ni beti gara esate, baina nik osan da pasatzen sardinera zein. Ni fandangotaren jarine. Bai, ni, de hecho, apuntatu nintzen ikusten duda berri, ikusten nolako jendea dantzatzen plazan dola, eta ikusten inbidea ematen zutelako, fandangotaren dantzatzen da nik ez nekilako, eta bai, ni beti da nik horreko dit. Uste, dantza bezala, fandangotaren dela... Bai, gehienak, egiteuen dantza, bai. Ni adibidez, gero, eszenario baten, emanaldi bezala egiteko, sardinera eske oso ondo pasatzen. Egia da, asten azken 3 aldiz, eta bai, guztiala ensaio sobe batzuk. Eta bia da ez dela berdina, igual San Juan bezperatan da egotea, tensioi edo ensaio normal baten, baina bueno. O azaro baten egotea ez daukazula hola gauza askoiteko, baina ala ere, bai jo bai. Fondo hil lantzeko. Eta udaran... Udara dalako eta negun hotzaitolako. Bai. Total, beti tope. Bai. Nik uste talde giroi handitzen laguntzeula, eta azkenen ez otzezu jendea bere momentu honetan txarretan, azkenen ez da berdina asteburu bat o farra bat batea botatzea, o 10 egun autobus baten barrun egotea, zure izardi usaiakin, zure dutxatzeko gogokin, eta zure mala hostiak erekin. Eta nik uste baita dara, azkenen urte guztiko Eraz, igual ensaio, urte guztiko ensaioen kompensazio moduko bat. Eta lan hoi, agobioi, azkenen premio moduko bat esan zubidea, maztuniko bideia bat. Dantzaita jute gara baita, baina, normalen 3 egun dantza eta beste 10 oporrizatean ez, Bai, disfrutatuko da lekua da ora. Bai, Guztetorrek... Opari etxoa bezala, ez? Urte guztia eta indarra amateiola taldean. Uste taldean bizitzen bai, asko, ez? Lan egiten? Bai. Lan egitea, ez da ikusten kanpotik, baina lan egitea. Bai, eta jendeak intratatzen, azkenen denak desberdinak geha, eta... Kuntza gure mania dauzka, eta ikasi gaztu denakin konbibitzen, denak respetatzen, da... Bai, bakoitza bezala dela, eta azken fina saiatu gaztu ondo ematen, da, hola ere ikasti da, asko. Eguneroko bizitzako asko. Bai, baina normalen bastante gazteetatik sartzegan hemen, da ia zure lan hauzkazu, zure inbeharrak, eta azkenen juntotzea ikaste. Bai. Maitasuna ez? Guri maitasuna ez. Beste asko bai, guri maitasuna ez. Guri jorna asko manezkigu. Lagunak? Bai. Nik uste denak berdin arantzungo dela, ez? Lagunak eta lagunak. Bai, afari asko elkarrekin, momentu hona asko. Bai. Ezkeren nik uste gure bizitzan eguneko 80 udaberriko jendeke pasatzen dela. Saiatzen ez bali bada farra. Askotan guarriakokin baino gehiago. Egia da. Batzutan baita, ez du, batzutan asarretutezea. Beste batzutan, igual gero elkartzezea jendeakin, batzutan errestasun gehiago haukazu udaberriko jendeekin hitz egiteko, kanpoko norbaitekin baino.
plan, jo, arazo dauka. Bai. Zagi, esan dakoan, denbora gehiago pasatzen. Hoi da, azkenen zure familia bezala uda berri ez, uda berri eta uda berriko jendea. Orduan, bai, zakit. Denbora. Bai, nik denbora da, denak esango duen gauzatako bat. Azkenen hori izan den dena, ez? Hasi ensaioetatik, bilerak, bileraz kanpo engaitu lanak, eta emanaldik, uste kentze izun gauza bat dela, evidentena da, denbora. Baina, bueno, baina daude hilabete batzu, onta bakarri dedikatzen zara. Maiatza, ekaina, ez da beste. Lortu batean ez. Baina egun nahi daulako baita. Bai. Osa, txarrea ez da. Ez. Txarra ez. Moldatzen ikastezu. Hoi da. Sosene ez dakit, ez? Eta denon aldetik, adibidez guain taldean 30 rola gea. Kompromezu bat denok behar. Bestela 10 lanen da 20 da, azkenen jendea erreitea. Lau edo bostek eta beste guztik ez, baina, orokorren nik uste gehiago gutxi lan neurrin dena laguntzen dut. Baina, nik uste derramatu zigula gazte xamar, da igual kompromisoa esatu zena, lan taldean ardura igual gehiago zukaten, zarrak, generazio aldaketa. Eta orduan, utzizuren pixkat izan zen momentu gorra, azkenen... Zantzala arduratu berrezen genula, bai. Ardura hartu zure edo taldea... Uste lehenengo momentu gogorrak izan zela, baina, gogoa geneukan aldeetan, zinela, honi buelta banbartzaio, bai. Zegarai hartan zer ginen, 10 bat, oso gutxi ginela. Eta baina 30 behar, esan dugu zela, así que... Eta bakoitzai, talde txikitan jarri ziguen, logitea joteko etxeta. Eta gu ginean, 3 lagazak izan ginean, da etxe batean ditugun, bestek etzekiten bakoitzaz etxeta jote zen. Eta gu beste kontatzen, Kriston Txanetaren eukala, Kristinakin, ez dakitze, denakin biditan. Eta, viaje guztia hola ditu ginean. Eta azkeneko egunen, kontuatu zian, etorri zian eta gure etxean zara. Estrik bazain kutrea. Baina ondo pasaren, bai. Eta horri incidente txiki bate bai auki genuen jorgan. Belgikan, jorga jungin jala eta tipo batzu atzetik horreka segitu ziguela botila botatzen. Botila botatzen? Bai, eta kurri pixkatin genuen baina. Baina inbeste ensaiokin... Ensaiokin ondo entrenatuta konden da. Jazta. Zitzegun ez pasa. Uste txarra ja kontuatzen zela zarrazela. Urte asko pasaian kontuatzen zela. Hola, ezagutu nun da, nire da benet dago dantzan. Baina, bestaletiko, posta hondi bat eizu, ikustezu joez, erakusten saiatutzea jendea iritsitzaiola. Iritsitzaiola eta urte guztia botan segi bali mago dantzan mazarbaitatik izan dela, eta jarraitzeko... Ez bakarrik bai guzti zaiolako, gure gatiko. Hoi da. Ondo erakutsi eblako. Gustoa ibilia da, bai. Ondo ikasiteko. Hoi da. Eta zakit, poza mateiz, Bai. Eta... Errespetua jatzei, bai. Eta gure malaletxek agontatik baiara batzutan. Baita ere. Larun bat eta nasiran etortzeanen 5-6 urtekin da jolastea. Bai. Ja, adin batetik aurrea, ja, ikasekrua adin bar dela. Disiplina pixkat jarri jarraituko ez duen jarraitu behar, ja ikuste zaie. Pixkat, eta fundamentua sartzen. Ondo pasatuz, fundamentu pixkat. Baina aldi berean jakin behar du, dantzak bere disiplina eskartu bela, eta... Parranda asko ito diteula, baina... Ez da la bidena. Txukunen bardanen bat txukuneate dela. Zorionak! Eskerrik asko, gure aurreko guzti, dezuen lanangatik. Transmititu guztien guztiagatik, eta erakutsi guztien guztiagatik. Eta espero deula, urrena datozenak ebai. Eta beste 60 urteetea. Gutxinez, beste 60 urteetan, eta gehiago ere bai. Hemendik 30 urte eta hola, guri ere gonbidatzeko berriro antza pixkatetea. Baina animo. Hoi da. Darrakin hartzeko eta... Juntatu den bezala urte hauetan, eta gogotxu segitzeko, eta berezigula. Esperientzia politia dela. Nahi. Oso importantea, kultura beti jarri.